Horre etorri ziren, Donosti eta hartu benien. Napaluen bizitzan formazio nokuen. Ja, Napal pilen Gipuzkoan, pasatzen. Zer da? Kala moala. Beti ora, gehi ikusten zen. Zera, soldo beti gira, zera jute zen. Mandiola, pero es que no me gusta. Zuketara izu kontuen, bala batek. Joan. Mutil bat, mandiolatik, etxe bateko kurtzera. Hori bada perditu da, ez da hori ikusitxe. Etxe bateko kurtzi ezan ikusten mandiolatik egiten. Gana ostur eta boli eta zera eta zan ikusten baina. Aurra gautizkero, joi giru. Atxeko, kartelua. Aztakue. Joseaztan zemia. Amesetan etxeko gerrie. Lo que pasa que asko da ignorantzia. A esa edad, yo tenía cuando salió la guerra 19, ya 20, 21, 29, ya me he hecho tensos son. Y no la sobreviví. No trabaja, como he dicho. Y ya no. Librón. Desastre izela. Eso fue guerrian Tena. Tena edo ara. Ahí se ventiló todo. Bastante seguido. Claro. Ego genen batzuk, hori nobetzen zatiraten. Gehizio neritan zeuten egon lekutik. Ero ino izan al cuartel América 23, Pamplona. Gero amisek, hori gazteri xantzako zuerti. Gerrie. Bufa! Ondo beztan jarrizkero gizitzen bat. Tela!